Kaixo denoi, saio edo bideo labur honetan erakutsiko dizuet zuen Google Drive-a nola organizatu. Hau da, kurtsoa aurrera doan heinean, zuek lanak egingo dituzute Chromebookarekin. Zer esan nahi du horrek? Zuek lan desberdinak egingo dituzuela irakasgai desberdinetan. Edo Google dokumentuak eraikiko dituzue, edo Google kalkulu orriak erabiliko dituzue, Google aurkezpenak, formulariak, eta abar. Bai? Eta hauek egiten zoazen heinean, hau denak bakoitzari jasoko zaizkizue zuen horma printzipalean. Bai? Eta denak hemen irakasgai guztiko lanak hemen ez pilatzeko eta ikasturte egindako lanak denak horma berean ez pilatzeko, saio labur honetan erakutsiko dizuet nola organizatu karpetak eginez. Ea ba, has gaitezen, lehenik eta behin, lehenengo DBH-en bazaudete, gomendatzen dizuet dana da, kurtsoko karpeta bat eraikitzea. Bai? Ez baldin bazaudete lehenengo DBH-en, dagoeneko ja egina dezute, edo bestela, hemen izango dituzute lan desberdinak. Bai? Lasai. Karpetak eraikiko ditugu eta gero lanak joango gara kurtsoz kurtso organizatzen. Bale? Horretarako, karpeta bat eraikitzeko egiten duguna da. Berria, karpeta, eta izena jartzen diogu. DBH bat. Eta sortu ematen diogu. Horrela, berak sortzen digu karpeta bat non emandako izenarekin jartzen digun. Bai? Eta horrela egingo genuke, kurtso guztia geratu osatuz. Bai? 4 karpeta kurtsoko. Bai? Orain gomendagarria izango litzateke, adibidez, sartuko gara. Nik ja egina dut, Baina, sartu. Adibidez, lehenengo DBH-ko karpetan, eta nik ja karpeta hauek aurretik egin ditut. Nola? Berdin, joan naiz. Berria karpeta, eta izena jarri, sortu, eta ja, berak egin dizkit automatikoki. Zer egin dut? Ikasgai bakoitzeko karpeta bat sortu dut. Bai? Horrela zer lortzen dut? Irakasgai bakoitza dudanean, bertara sartu, bai? Eta bertan jasoko ditut egiten ditudan lan guztiak. Gainera, zer egin dut aurretikan? Adibidez, matematikan sartzen naiz, eta ja prest utzi ditut unitateko, bai, kurtso guztirako, unitateko karpetak eginak. Horrela daukat nire unitatean, lehenengo DBH, matematikan, eta demagun lehenengo baloketan, bai? Ja, karpeta hau irekia. Hemen jartzen dit, non nagoen, bai? Galtzen bazarete noiz, bai? Hemen dezute txibatua, bai? Eta hemen ja, has naiteke nire Google lanak, bai? Matematikako ariketak edo, nire irakasleak edo, konpartitzen dizkidanak edo, hemen lanean has naiteke. Eta hemen geratuko zitzaizkidake jasota. Bai? Hemen jartzen badiot izena, nahi dezuntan bezala. Bai? Zuzenean, ez daukat ez da jaso beharrik. Matematikako karpetan, DBH bateko matematikako karpetan, lehenengo unitate edo baloketako karpetan ja, Google dokumentua jasota geratzen zait, hemen dudana. Bai? Zer gertatzen da? Demagun, nik karpeta bat gaizki egin dudala. Bai? Atzera bueltatzen naiz. Bai? Hemen nik atzera eta aurrera ibil naiteke. Bai? Orduan, ematen diot hemen matematika eta hemen barkatu. Ba, DBH baten, adibide hipotetiko bada, DBH baten, naturzientziak ez dira ematen. Konfunditu egin naiz. Baztago arazorik. Eskuinarekin klik egiten dut, eta hemen kendu ematen diot, eta jazta. Karpeta hori desegin egiten da. Bai? Hori da oraingoz. Demagun nik ja lanak aurreko urtetan eginda ditudala. Bai? Beste formatu baten jarriko du.
klik eginda hemen, bai? Horrela erresago ikusiko ditut, bai? Karpetak egina dituala, orain egin ditudalako, baina nik ja lanak baditudala eginda aurreko urtetatik, bai? Bigarren DBH-ko euskara irakurmena lantzen, matematikako ekuazioak, plastikako irudi geometrikoak, bai? Orduan, ni ja lanak eginda balin baditut eta karpetetan nahi balin baditut sartu, zer da egin behar dudan gauza bakarra? Klik egin gainean, arrastatu eta soltatu, bai? Automatikoki sartuko da karpeta horretan. Demagun matematikako ekuazio hauek direla 3. EBH-kok. Pues hementxe, klik, arrastatu eta soltatu. Eta hau dela ere 2. EBH-koa, bai? Horrela ja joango zaizkigu bakoitza bere karpetara, bai? Eta hemen izango genituzken, irakasgaika banatuta, bai? Eta hau plastikako karpetan sartuko nuke, eta hau euskerakoan. Bai, hemen ez ditut egin, baina berez eginda izan barko dituzke, edo orain egin barko nituzke. Hori da dena, bai, espero dut gustatu izana, eta orain zuei tokatzen zaizute lanean hastea. Hurren arte!